Bueno, ba, antolatu dugu nortasun agiri arrotzen Euskal Herriko lehen jaurtiketa txapelketa eta Kataluniatik ekarritako jolas bada, han iaz uste asmatu zutela eta urten beste bi herrik egin dute eta beraz txapelketa moduko bat antolatu dute eta pues, bueno, Euskal Herrian nahi genuen guk ere. Jolasa nahiko simbolikoa da, berez egiten dezuna da zure nortasun agiri Espainiar edo frantsesa, berez inposatua zaizkigunak, hartu eta bota. Eta hoxe da, oso simplea da. Bai, berez gaur argiagunean saiatu gera antolatzen dugun gauza guztik eukitzea baloreekin nola esan koherentzia bat eta orduan pues jolasa antolatu genuen baita ba sinisten degolako Euskal Herriak badakala bere erabakitzeko eskubidea eta pues bueno, uzten ez zaigun bitartean eta inposatua zaigun bitartean ba gure estatua edo gure identitate nazionala, ba pues bueno, horrelako jolasak ondo ikusten ditugu batez ere, pues bueno, jendea pare bat buelta emateko buruai eta festa giroan ere bai aldarrikapen hauetako. Bai, polita izan da, jende hartu du parte, jendea lotxatuta zegon eta lehenengo jaurtiketak nahiko gertu izan dira eta ematen zuen denak ridikuloa ingo genula, ez? Ba, genekin Katalunian rekorra 48 metrotan zegola eta ba, batean ja jendea super urrutira botatzen hasi da eta hor ja denak harrituta gelditu gea eta irabazleak okerrez banago 29,6 bota du. Beraz Euskal Herriko lehenengo txapelduna 30 metro bota du. Bai, bai, nik egiten pentsatzen egon Kataluniakoa igual ez gehiegi zala, ez nula sinisten, baina ikusita men, gaurko lehenengo gunean nolata dan eta badakigu beste herri batzutan ere ja hartuko dutela. Beraz nik uste Euskaldunagoa gaudela katalanei rekorra aurkitzeko moduan. Ez, ba, iritsa zaidala polita izango litzakela katalanek ere jakitea hemen hasi gehala jolas honekin, ez da hola pixkat elkartasun hori bilatu eta batez ere oso gauza laia dalako, ez, eta polita.